Irati handa naiz, eta Ibon Gaztainaspirekin eta beste bilagunekin batera, abentura berri batean murgilduko naiz. Mendian galduta emango dugu gaua. Non gaude? Itxina zaudete, itxina. Itxinara garamatzate, Gorbeian dagoen baso zoragarrira. Inguru hauetako tokirik ederrenetakoa da, baina baita arriskutsuena ere, eta horixe da gaurkoan egiaztatu nahi duguna. Beraz ez ulo hor. Etzaiak irutzen gaur sua piztuko dunek. Hau da nahi ez, honek ez ikartzen. Honek ez du hartzen horrek. Gose eta hotz izango gara, eta nekea eta haserreak sortuko dira gure artean. Txoixo muturra bazan. Ze txoixo mutur? Txoixo batea. Ze txoixo! Gau gogorra eta luzea pasako dugu, ilunpetan eta bakarrik. Oinetako puntak ez ditut sentitzen. Nazka indano. Hala. Mendian ibiltzea ez dela jolasa ikasiko dugu. Naturako alderik ederrenak ere arriskutsuak izan daitezkeela. Hostia, hemen markik etzio gehiagon. Ondo guazti, mendikan. Etzio ez. Zamaiteak orduan da arazo ondiro zeudeo. 13 ordu inguru emango ditugu itxinako basoan galduta. Baina lortuko aldugu gure kabuz ateratzea, asteragoaz. Ibon, hor zaude? Bai, tatzea bate gustatzen historia, Netzai gustatzen, nola hasi gen etzai bate gustatzen. Batek eskudik helduta? Bai. Hori da, arratzaldeon. Eskufi. A ber, ia. Hau eskufi. Momentutxo bat. Kentzia baldeka? Ez, undiez. Epi. Bueno, ni gotzen naz, gotzen idirin, eta, bueno, zuiltzaile muretorri gara gorka Andoni eta Irurok, eta, bueno, idea da zuek galduko zaitugu paraje polito honetan, da ikusiko guia zelan moldatzen zarien. Zu Bizkaitarra zea? Bai. Arratia ingurukoa euskara. Ez da gusto txardo, bai, ondo. Ibon pistak ateratzen. Bai. Uretan eta itsasoan pixka bat ibilitakoa naiz, baina zeinek esan behar zidan mendian galdu behar nuenik. Hala ere, ustu egingo naiz. Mendira ekarri gaituzte, baina ez dakigu non gauden. Eta ez da zehazki zer egin behar dugun ere. Ez gara bakarrik etorri mendira. Nirekin dator Andoni Peña, sabe izenez. Nirekin berriz, Aitor Terjo, naturarekiko zaletasuna handia du eta oso abila da mendian. Konduz, a ber, errekatxo bat dago, metro bateko faltoa, bai? Venga, ba, pita! Ondo, justo baina ondo. Nire mundua mendia da, eta gogotsunago gaurko abenturarako. Erraz eusten diet gozea eta iluntasunari, baina elurra eta hotzari beldurra diet. Begiak itxitakoaz eta ez digute ezer kontatu. Dakigun gauza bakarra, Alberto eta Kariren laguntza izango dugula. Horrek, pixka bat lasaitzen da. Hombre, Gali! Joder, aspaldiko. Aspaldiko ze gabe. Bai, horiek. Zemuz gabiltza izan. Mira, zer galtzame. Hemen presentatzen zaituz. Araun Armendia, eta Aita Larrina. Hauek, zagutzen duen, hemengo giroa, beraien etxea baino be. Da, hemen zertzabitzate, ba, oze... Bueno, Gomakurretik atera dira, eta orain itxina barrura sartuko dira atxula urbegitik. Eta horri hasten da Kararrizko toki guzti hori, eta, bueno, hasierako toki honetan pista desente badaude, baina gero mendebaldera joaten diren heinean, ja pistak desagertzen dira, zuloa handiagoa dira, eta... Bueno, unke raidak eta etxen du, Aronek de hecho rai bat antolatzen dauz. Bai. Eta inguru hontako mapa eta egin dauke, Aronek... Zerkuitiok Aronek, egin alde. Berak. Mapan egin du. Ordu pilo bat sartu ditut, pista guztiak markatuz, eta bai. Hemen eskaretara, urtso bat. Bueno, ekipo, Zain dabil hor. ezin dozue begitakoak kendu, bale? Heldu gara. Nora? Ikusiko zue aurrerago. Kopetekoak entzien dakau, begitakoa? Guk joan arte eta mesua jaso artez? Zure harra bitxua. Hau derra, Bai. Pasako zue. Zora garrikia. Aberrotzik ez deun pasatzen. Non pasa? Adi Alberto gotzonentzako. Aidek
Eide gaudeika, baina hemen netzio koberturarik, Kanpo irten barko di hau. Adi Alberto gotzonintzako. Bai, aurrera, hemen Alberto, txanda. Hildu gara itxinako basora. Itxi dugu partaideak hemen, eta gu bagoaz jaetzerantz. Erki, da, ze temperatura zeok, osten ez da? Gaua sartzen ari da, eta nahiko ez egiten da bia bertan. Bale. Zeozer behar badozu edo deitu. Bale, txanda eta moztu. Zaldi gabe ez zemuz horre bat ezatezu, jangu txikin? Ni ondo, jangu txikin ondo. Ikusi berkoa, porque aspaldi ez da izerdan horinik. Baina jangabe saltzea eta zarretzen. Asko azarretu. Litigri hau esan gartzen. Ez baldin badago, nik okerrak baldin badago eta ezin jan. Baina ez baldin badago. Eder, taldea, eder itxineko taldea, hemen Alberto txanda. Alberto! Bai? Bai, Ibon, ia kendu ezketzu ezeak, Antifazak. Kentzeko antifazak. Alberto! Alberto! Ilargia hor dauke, aurreneko gauzen guztietena, ilargia. Nungalbe? Itxinan zaudete, itxinan. Eta pixka eta azaldu ze baldintzak eta ze histori. Gaua gainea ator da, demora gutxiak gaude hemen itxurazko ezarriteko. Motxilatan dezue, mendizale batek eunen zehar mendin ibili, eunen zehar eta bilatu leikena. Mapa bate badezue, gero zuekin batea dauden talde teknikok badie talki batzuk komunikatzeko. Bale, Alberto, eguna hiltzea ziak eta ikusi nahi dio mezerra, bale? Venga, txanda. Bale, txanda eta moztu, perdon. Lehenbiziko gauza, gaua pasatzeko toki behar dugu. Ba, a ber, txoi. Enuke behiratu lehen gozar dugu. Ba, ja pentsatzen ezak gaua pasatzen, o bilatuko dugu irteera, o haber zer dakagun. Gaua da. Ez da gaua argiti. Behiratu duzu motxila zer dagoen? Ba, orduan. Zeuki gaitu hemen, ordu erdila alperrik. Hemen importantia, frontal bat. Ni hemen pospoloa dauzkat. Safety match. Linterna bat, argila, Mapa hor. Manta termiko bat, kantinplora bat. Abira labana bat. Potabiliza horrek bai. Hori bala eusartako nona. Piztik usatzeko. Bai? Ba, zu hemen ondoan zaude eta pare bat adizko dut. Bale, Baitu? Ibonek eta biok ez genekien nora etorri behar genuen. Baina bai, biziraupen proba bat egin beharko genuela. Horretarako, edozein ezustekoren aurrean preste egoteko, aste honetan adituekin ibili gara. Pumukirekin orientatzen ikasi dugu, eta hasierrekin sua egiten. Pumu, mendian galdu gea, aurreneko gauza, zain berrego. Aurreneko gauza da jakitxia nora junga. Demagun iparrorratzik ez dago gaula, orientatzeko daukagu, adibidez, goroldioa. Hegoaldia da hau, bale? Bai. Eta ez dau goroldio asko, baina etortzen bagara hemengo aldera, askoz gehiago ikusten dugu. Bale. Dioten ez, beti, erreka zulo bat, erreka jarraitu ezkero edo. Bera, joan ezkero, iristen omen gara, leku zibilizatu batera, ezta? Jendea da Hori da. Galtzen bagara, bale, lehenengo gauza izan behar da. Danok elkartu, ez egoteko bakoitza alde batetik bilatzen lekua, danok elkartu, lasai egon, bale? Ze azkenien jartzen bagara urduri burua ez da pentsatzen ondo, eta bai edo bai kokatu ondo, aber nun gauzen, pentsatu ondo. Hemen inberdana da, bat aurrenekua, laurok beti alkarrekin. Bai. Bat aurretik eta besti atzetik. Argi nun zapaltze deu, ni. Bai, zulo handi zaudek eta gaua pasatzen gaur lana arraz askau hemen, Hemen, bai, aurrena tokila bilatu horko jau. Eta tokila gaunen igual adarrak eta zutako tokila bilatu. Zutako... Ordu ze, zuzenean ja, loiteko Muitin berde jau, Horri iluna zatorrek eta muitin berde jau. Moitu berde. Muitu askar. Tokin bat ikusten baduzue, loiteko mokua, o gainen ez talpe batin, da adar batzu bota eta txabo loiteko mokua, han. Bai. Gorbeia mendiaren bihotzean gaude, Itxinako basoan. Inguru hauetako altxorrik ederna da, baina baita labirinto erraldoia ere. Guztira 5 kilometro karratuko azalera du, eta 130 kobazulotik gora. Jende asko galdu izan da kareharrizko inguru hauetan. Lekua ongi ezagutzen ezpada, bide guztiek berdinak dirudite, eta erraza da nora ezean hastea. Gure kasuan, ongi zainduta gaude, baina gaurko abenturak
mendiari zor diogun errespetua ulertzen lagunduko digu. Hau dana zuloz beteta dago, Hostia, zagu, ikusi dut oitxe. Argi, Beraz ez zulo. Iepa, a ver. Baina konto zibili behiago, Jate, zuk ezautezu parajeo? Ba, egon da nago, baina justo momentu honetan ez da egin duen gauden. Importantia ere, biria markatia. Bai. Orduan. Behintzat, jakiteko nun pasagaren. Horti ditorrega, arbazta hori ikusten? Bai, hori erreferentzia. Eta gero bestia, Zulo hau. Suma, ze hori. Kontuzu, Jo, esan digu gotzonek kontuz ibiltzeko, bai? Hor dago, 3 metroko zulua, bera. Nik uste lehentasuna iala, aterpia bilatu. Ose, bestela hemen gaua ezin da nuen pasau. Eta gero zuen asuntua, eta zuen asuntua gaizki egon gaz, eta dana hemen do... Nahiko eze dago. Dana ezia da, ez da inola hile horren. Argi izmen zulua, Bai. Kontu zen mendik, Ba, guzti guztita gauko dago, Hau da, blai, jode. Zeo izatzen saiatuko zara? Badaude leku nik detzat arriskutsuenak hemen mendebaldea aldean egongo direla, eta gero justo kontrako aldean ekialdean dagoen baso guzti hauek nahiko antzekoak dira, eta bueno, galtzeko arrisku handia. Bai. Zer referentzi da eskazu edo? Referentziak gaua sartu baino lehen, tontorretara igo, eta hor ikusi, non zauden. Hemen ikusten da nigari beste arazo bat zeo. Edurrek ez baleo bai, baina edurrekin hankan jartzen dekene, arriskua. Ez da bakarrik orientatzea. Hor pixkat iluntzen hasten horimeak, obediek, geldi, leku seguru baten egotea. Hemen, 15 centimetroko lurra da. Badago, Aitu, linternak etateko litu. Nik uste baietze. Ba, ja, iuna... Eta bat ikusteria, Ilargiak zeu zeiten du, baina ez da nahikoa. Bai, horrekin. Batak izu ze, hankak ja dezkat, gela inda. Aztuko ja broma eken nahi. Eta arroketiak. Zugait horretzase, ondo montatze zu? Ondo. Bai. Momentu zondo na. Eskuk igual pixkat oztuta dauzket. Hotza. Hotzak eskatzen zera, nahi pixkat, nahi pixkat eskatzen zera, hotzak, Nahi asko. Oidek, bueno. Hazen gizon? Bai. Giro ongoek itxinalden. Bazoazte, orduan zuek? Bai, jadone behar naukago, ja. Ondo jugutra? Gau itxila dela, eta lotako toki da. Koba bat bilatu behar dugu, Seguru. Bueno, hainbeste herri artean edo zeu behar da. Makilla nahi markako edo pixkat igual, Ibon, hemen, leku, Bai, Zer, hau zer dira, oinarrikia, ez da? Hori da, lortu egur luzeak, nahiko potoloak. 3 edo 4. Ja, 3 nahikoa dia berez, baina, bueno, laukin estable goengo ez zure. Baina pixka zabalagoa, Bai. Pausatiko, paspare, 3. Bakon bat? Hori da. Bai. Nolabaiteko estalpe bat edo tipi edo txabola txiki bat iteko, ba hori, nolabait gurutzatu hor egur sendo batzuk, iruki bat eginez, eta gero estali harrapatzen duten guztiarekin. Aldan, kubierta vegetala hundiena jarri. Ba, nune usten da. Hementxe, hasi lurretik eta... Lurretik hasi? Bai, bere gainean jartzen jun, alde bat nahi bat zuten libre utzi. Beste kontu bat, guk onena, hala ere, kobazulo bat edo leizen bat edo topatzen, ez da? Nik uste, aterpe natural bat, kobazulo bat... Ilundu du, eta oraindik ez dugu lo egiteko tokirik aurkitu. Bazter hauek oso arriskutsuak dira gauez ibiltzeko, eta gainera, hotz handia egiten du. Ea, atxeden hartzeko tokiren bat, topatzen dugun lehen baile. Zelako zuloa hemen, Kontuz. Argi izmen zulua, Bai. Kontuz hemendik, Ni pentsatzen on pixkat maldagoa izango zala, baina hau harri honekin ez da nik uste gauen ez da txantxetxakoa. Espero dut gaur gauen zehose bilatzea, txokoren bat zehose bilatzea, sua behintzat pizteko eta hotza kentzeko. Zemu soinak. Gaski. Nik oinako zuhaski. Ontzaitu aldezue. Nik, haitu bai, ontza bai, eta ontza zain espero dut beste animaliarik ez egotea, ni beldur pixkat emateit, Animali este problema, Ibon. Behi, da. Se. Kontu zait horren. Zer dago aurre? Koba? A ver, ze bilatze deun hemen, baina kobazulo bat. Bai, koba bat. Ondo, gure sukaldari ere. Japa, zelan bizi gara ba. Bueno, hemen barrun bastante ondo. Lekuotan lanak. Bai, claro. Azte burutan eta gehiago, lan gehiago. Baina hemen gorbeti beti da jentia, egune da jentia. Eta egin genuen lizitazioa edo atarrazan eta ona sartu ginen.
bagenekin ez eta getozen, ez bizitza osoa dara magun mendian, eta ebili gara beste leku batzetan, eta bagenekin zer egin nahi genuen, eta bueno, ondo. Eta hemen adibidez gu gaur gabiltzan bezala, zuek reskatek egiten eta hola laguntzen ibiliziate baita? Ba, itxina. Itxina, batez. Betik itxina eta sartu da ino. Zagutu ere ondo ikusi zuen bazterrok. Bueno, ba, lainoa dagoenean eta itxina ez dago ibiltzerik. Arriskutsu da. Bai, Edo GPS-a egin sartzen zara edo ez dago zegitek. Eta laberinto bezalako, edo? Karo, eta sartzen zara zulo baten eta gero ez dago zulotik ataratzea. Hori da, arriskutsua gainera. Eta arriskutsua eta sartu azara hor zulo asko da. Geldi geratu behar bazara itxina barruan, ba, problema da, ze, karo, txinatik pertsona bat ataratzea ez da erreza. Torreko zitzaizuen jendia, hipotermiakin eta hotzez eta... Salda, masajea, arropa aldatu, la hotza... Oio bena izaten da, beti edari berok. Edari beroa. Arropa guztita baldin badaka, kendu. Kendu, behar duena da beroa barruti. Arropa egiten duena da norberaren beroa mantendu. Behar zu barruti berorik espadaukazu, ez duzu arropari berotuko. Garra... Hala izaten da, bai. Sortu ibardola. Soe, baina edar. Ami, eskerrik asko, Joseba. Basuei, bizita iti. Posten ez ikuste. Bueno, eskerrik asko. Segi ondo eta... Holaxe. Venga, ba. Ondo izan. A ver, ze bilatzen duen baina koba zulu bat. Bai, koba bat. Ba, guzti dago koba hau, Blai. Igual barrurago. Blai. Ni, a ver, diot nik, igual, gu sartzen garen bezala, animaliak ere sartuko dira kobara babestua, ez? Dana, guztira. Beira. Hortxe, barrurago. Ostia. Lortuko dugu. Hau gabezu, Blai, Ibon. Zeo egon behar da, lehor. Arronea. Eben, ez? Horrez, hau guztia doidete. Hau lehor zamarra, bai. Hemen inguruan kobasulo asko daude. Eta guk bat aurkitu dugu. Guztita dagoela dirudi. Baina oso luzea da, eta barrurago begiratuko dugu. Txoin, Ibon. Txoin, itxoin bestei. Hau Tokio biak, Tokio nan dago. Beira. Beira. Ba, hemen bai. Bale, beira. Pentsatzen un kanpon loin berko genukela, eta karo, elur pila badao, harri pila badao, eta orduan, karo, hain kobasulo bilatu dure, ja pila bala zaitu nez. Zeraitor, hemen bai, Honekin dago hau. Ha, beira, ez, baina azpila. Honekin behi zuen, azpia, bai, baina ez harria bilatu behar dugu. Peitzen baldin badu barru gaizki gehala, baiko lehorte jorta, arropa lehorta. Hori da. Kobasuloa topatu izan ez bagenu, akabo, nik uste dut hipotermiak jota dengo nintzala hor, geldi egotea izango zen, imposible, ezinezkoa. Ematen duen ez dira moitu azkeneko ordu hontan, eta imagina dezakegu geldirik daudela. Aiz? Opa! Hombre, bai! Zemuz gabiltza izan? Bai, oso ondo. Zuek? Ezkat berandu, ez? Bueno, errepidea lurrekin zegoen eta, bueno, entxeldan. Bueno, ongi eterri. Beira, Alberto, hemen nire lagun bat. Eixo? Bai, parten ez. Mendik edaria da. Mendik edaria, arki. Bueno, zemurra omendia. Bai. Bueno. Beira hemen. No dago panorama. Hor dazkagu gure lagunak. Bultak habilida, ez? Ematen du. Bai. Itxina, bai. Korapilatxua da, txima desente ditu, baina beste alde batetik daukan alde ona da, bueno, geografikoki nahiko txikia dela. Eta ematen duenez kobazulon sartuta daude, Eta gure beldurra da, zakin xarazoak izango dituzten. Bueno, bentsat, aterpea bilatu badute naturala, ja pausua da, ez? Eta gero, sua egin alduten, eta gero, ez dakit eraman dituzten plastikoak edo manta termikoak. Oso garrantzitsua ere lurretik isolatzea. Arrokak ere hotzak egongo dira, orduan olako adarrak edo eletxoak edo zerbait topartu baldin badituz, eta horbela, eta ipini, belarra, eta... Hori nola egin leike? Erakusteko modun zaude? Bai, nahiko erresa da, eta... Porta zaizu bain erakustia eta hemen bertan... Eta egiten dugu olako demo bat, bai. Gazik, hori bat. Oste bere, ikutu nola eskaten. Baitzera, Andoni, mesedez. Hori. Hora, pixka behatu behar zazkin joezko. Aupi! Andoni, nola engainatu zaitu Ibonek hona etortzeko? Ni bezalako fuertik ez zuela bilatuko hemen, aguantatzeko hotzik eta... Hori izan dirazu? Basamotil sasoiduna, berno. Bai.
Hori, bira, nik almendra batzu esaskat. A ber, ni esaskat txustu Jarri da. zizkiek, ondo portatu naizela gokarri zizken nahi, Bai edo bai, erun behar dugu gauza basiko batzuk motxilan, bale? Eta guk adibidez eruten dugu botikin bat, behitxu botikina, hemen danetik daukagu. Danetik zer da? Adibidez behitxu, emoten dau txorrada bat, baina txilibito batekin, gabian, galtzen bagala, galtzen bada pertsona bat, bale? Hor gauz. Manta termika bat, bale? Honek bero ematen du? Bai. Tras nahi importantena hau. Burua ondo ukitzia, bai, hori da. Beira, kaborria. Lau galleta. Beira, eta txorixo muturra. Txorixo muturra bat duzu? Beira. Hori panatzeko izango da. Bai, zera. Nu jartzen du hori. Ibon, segama izkorrin ikusi ondoren da, hemen egin ditun komentarioen ondoren da, nik uste dut janariaren kontuarekin eta ipurterre xamar jarriko dela. Aber nola aguantatzen duen gozea eta janaririk gabe egotea. Oan beste kontu bat, urakin nola gabiltza? Ura litro erdia dauket hemen. Dauz leku batzuk, zelan ura urtetzen dago azpitik eta garbi dau. Hori edan alda. Baina errekatik nik ez dut gomendatzen jendea. Euriaren ura edan daiteke? Euriaren ura edan daiteke, baina asko ez, bale? Gu pentsatzen dugu, elurra, desegitu, hau eta edan. Ba oso txarra da edatia uran, holan desagitu eta segido edan, ze gure salak mineralak txupatzen dago eta gu deshidratatzen gara sikuago, bale? Pentsatzen dugu, gabiz hidratatzen eta alderantziz da. Eta segotatzen zaio gatza, sukrea edo ez? Gu normalien esaten dugu, infusiño bat, infusiño bat, edo azukria, edo zeo zer. Jakibon. Nik ez deitean gortik antmentzat, Honek zer du honek? Ugau? Bai, zaldaka. Kategoriko, jo? Kategoriko? A ber, nola banatuko gea? Nahi zuen bezala. Ya está. Nahi baritzen kapoa jutea, euren bila. Hau ikuseldek. Noko hau guin Zein berdek, basorden bat aukatu mako abuelo. Horrek izuaitzen batek. Zehose izatzen saiatuko zara? Ez, eta mateo pixkatola fantasma, baino gaueako eta adarrak moztutzeko eta kategoria. Ondo, ez? Nik etzaiak irutzen gaur zua piztuko dunek, Honek ez du hartzen horrek. Jangabe gaude, eta... ez da plan hau. Egingo dugu lango frogatxo bat, neguan egin daitekeen oinarrizko aterpe bat larrialdietan. Bai egin dezakegu, lur pizka garbitu, pareta haundia boa... Baina gu nun kokatuko gineke ba? Etzanda horrela. Hontan. Horrela. Haizea hemendik etortzen da, eta, bueno, guia hemen babes puntu bat lortu dugu. Garbi gelditzen da. Hori da. Gero motxilan amentzak egun beste gauza bat da, manta termiko hauek. Orduan beti ipini behar da urrezko koloria kanpoan eta gu barruan. Hemen ipini dezakegu lurrean, bale? Isolamento punto bat emateko. Eta hemen ateratzen dugu ja gure bibak funda. Honek ematen dugu hotza eta haizerako babes puntu bat, eta bueno, eurea egiten badu edo lurria egiten badu, hemen barruan sartu gaitezke. Honek badaka jauea. Eta listo. Gaurko pasatzeko. Behitu zen txikia den, eta kristoma beta bat digu. Elurra egiten azten baldin bada, edo... Gero bazpare, honen bilduta jarriko zaitut. Eta horrik egin dezakezu, hau enroiatu, sarkofago bat bezala. Kobazuloa aurkitu dugu, ura ere bai, eta orain sua egin beharko genuke. Baina iruditzen zait, nahikoa lan izango dugula. Dura diferentzian, kanpoti barrua. Igual, 6 gradu, gehiago, asko. Irutzeak zuik ez du lehenko. Dana busti da lagu. Otza pasatzen azten mara, martxin hori, Burutzatik dute eskuk eta hankak eta dana. Zati, sua ez baldin badu egiten, pentsatzet gaua oso txarri izango gara. Iratin noiztik esauzepa? Aurten esautu non. Pantanotik agertu zen da... Pantanotik? Nola pantanotik? Zia Leonen da Kantabriako mugan. Anibiltza laiz? Bai, irakaslea naiz. Zeran? Kaitekoa eta hortaz bizi naiz. Eta gero negun, gauz batzuk atatzei, Bon? Andonita bilok? Bai. Arraunetik. Bai, ala. Arraunetik, zin urte alkarrekin. Nik arraunetik eta honek arraunez egitzi, kaikun. Bestia, zemate gaztia egitean hemen, Ontza ozertzen zegit. Nik etzaiak irutzen gaur sua piztuko dunek,
hautan ez ez, honek ez ikertzen. Baina fina. Honek ez du lartzen horrek. Eingo dugula sua. Ez. Baiet. Ez. Jo, kortarroios. 5 galleta. 5 galleta aldatzizkizut galletak txoixo muturragatik. Ez dira zuzerio zango. Bai. Bai? Bueno, jarra indugu ja, Andonik eta bio txoixo muturra. Ez dizu xinisten. Pirati, azerretuko zaigo ja, azerretuko zaigo. Gizagua. Iargi izateken, Vale, vas, perezin. Hori ibili zait, Argi izate dituken, Zure inguruko sekretua kontatzen ibili da. Bai, hemen Iraite Ibonen taldea, txanda. Bera, Ibon, entzunazu, hemenago, Ibaikin, ere lagunekin, beha da mendigidaria, eta beak emango izkizue gomendi batzuk, A ber, Ibon, ondo zaudete? Haupa, Ibai. Egia esan nik hasieran nahiko gaizki, hankak ostuz eskitelako, baina, bueno, Andoni eskiriek galtzerdi pare bat utzit, eta pixka beron sartu geha, kobazulo baten sartu geha. Bale, beitu, hotzaren kontuarekin ondo da aterpea bilatu duzuela, baina saiatu behar zarete sua egiten. Ba, ekuakin hasiko geha, ni nahiko pesimista nago, baiz, hemen tan nagustutia dago, eta postfolio bazkago, baina nik ez dakit ardagatik bilatuko ote dauz, eta nado guztita baitu hemen txanda. Gero beste gomendio bat, zandeteke zuek lurretik ondo isolatzea, bale? Bilatu adarrak, bilatu, belarra daukazuena, baina lurretik ondo isolatu. Eta gero manta termiko horiek erabili, bale? Bale, Ibai, egarki. Gaua alduzuen modu berrenean pasatu eta eutxi goiari, bale? Ea zautzu egan geho, txanda eta moztu, bale, eskerrik asko. Animo! Hasieran psikologikoki oso gogorra izango zaie. Luze xamarra izango dela, Bai, egingo zaie luzeak. Hor bildur pixkat hori zeukanik, bakarren bate buru egaltzen don, da hasten dan irtera bila, Hor mandetu beharri lasai eta guztio batera egon. Bai, gertatzen denak ikusi behar da, hotzaren eragina nolakua den. Gozia ere, logura baldin badakazu, ezin lo hartu, hotzez zaude, zua, holako egurrekin eta holako gauzekin kapaz izango zidera. Ingo aldu. Egin like, Egin like? Egin like. Hemen egur badau, zuloak egurrekin inditu, bai? Egurpeak, nola punta pixka badaka, azkenean punta erabiliko dugu, Zulo txoriteko, bide egiteko. bai? Gero garrantzitsuena kanal bat egitea, bai? Azpitik tiro bezala ingo jo, oxigenatu ingo du, bai? Lehenengo egurra beharko dituzte, sua egiteko, hori ezinbestekoa izango da, baina nik uste garrantzitsuenean kasu honetan, bai? Garai honetan, eguraldi honekin, eta da erregaia, konbustiblea lortzea, bai? Zeren aurretik lehortu inbarko dute. Ezurtaba badakat, bai? Eta azkenean babesteko besterik ez da. Eira, kea ateratzea. Alergia bai, eta gerra? Ez, erregaia ari ateratzen da. Aiba! Sua! A ver. Hortxe. Bueno, hau oso ikusgarria izan da, baina nahi oso zaila irutu zen. Zerbait praktikoago badago? Lehorra ez balin badago, guk lehortu beharko genuke. Orduan, nik ingo nukena da gure gorputzean sartu. Bai, zea barrutik, kamiseta barrutik, pentsa 36 gradu sortzitugula, gehi erropak egiten duen nolabaiteko efektu invernadero hori, 3 ordutan lortuko genuke lehortzea. Irati eman? Zue bango diogu ja horri? Men horbelak. Badoa, Papera jama ezu. Itoga. Itoga, iso, Ziak. Baina, horbela guztiak dugu. Bai. Tienen saber dugu, Pospoloekin ere ez dugu lortzen sua pistea. Ostoak eta adarrak bustita daude, eta oso zaila da. Ibonek arrazoi zuen, beste zerbait pentsatu beharko dugu. Andoni, kamiseta ekartza favorez. Hori izango, soluzio eskanen, Horrei zu eman? Olako bat hartu dut, Plastiko erretzea bezala. Handi basio gemena. Nik ikusten dut oso zaila sua egitea. Zuik ez egingo. Ez, kriston hotza, logurea. Ez dugu lortzen sua egitea, eta nire dut bizkat sista txiki bat gota onkesea eta bizkat energia hartu ze. Ez dakat gogorik osto lehorrak bilatzeko, ez dakat gogorik kanpora ateratzeko. Honek uste zue, sua piztu ezin ikaigea,
bildurra bano, dana ez ezia do, ez zait iruditzen gaur, sua piztuko dugunek. Nire iruditzen dira ez mendik martxen gotela. Arra baldea, gara teatzean, ze hau da oso umela, eta ni petraldurein nahi zen, jangabe gaude, eta... ez da plana. Ufa, Gabon. Gabon. Bueno, nos rode. Gabon, sozio guztiola. Saldan bateo. Bi salda jarriko mesedez? Bai. Eskerrik asko. Zemuz gaztek? Gu hemen gauz, saldare bat. Eta zuen izena, nola? Ja, Isidro. Isidro. Hori nire naia, Francisco, Dabruzkokoa, Ignacio. Bazen menditik egibitea guztetainak guguri. Bai. Bueno. Eskerrik asko. Zuek ondo ezautze, zue. Tauna hau, inguru hau. Bai, Bilbo baino goto. Bilbo baino goto. Hauet, egin debe bai guelta gehu, Zure galdu altzinen ba, ala? Ba, nik horre pasero bene rato bat egun bat. Bai, Ta, nola gertatu zen ba, oze? Junto bitxen kuadritxo bat, bost, junto bitxen. Eta, bueno, jo gitzezan, bandi bera, sartu gitzezan itxinean bereino, eta onzan edurre asko, da lainoa onzan emetiko rabeino ezer ikusten. Eta han ibili gitzezan, da gaur zer hori gindun, eta urte gindu igurtuko 12-an, ba, etxean zaiteko. Etxera, guazen etxera. Eta, segitzara ibili, ba, ibili asko zila, zen leku txarrak, eta eligur eta asko. Eta ibili gitzezan, eta arrastiko lehuetan atzera, leko lekure urte gindun. 12-an urte gindun lekure. Eta azken baten arrastiko zazpirek inaku zen, txabola bat topo gindun, desartu gitzezan ara. Zui gindunean, zen gindun, hemen zeo zer ongo jateko bigoan. Eta jateko bat, edateko ez da, ez Afalduko aldo zoze. Bai, ez da? Bai, igual honena, Zoze janda... Ostras, berandu daia, Nik ilusioa pixka galdu dut zuakin, Desmotiba egin naiz. Miseria. Bai. Hau afaltzeko daukeu. Hori bakarrik, Hau bakarrik. Konpartitzeko dugu eba. Almendra barrita bat, eta lau galeta, bakoitzan zapat. Aizu, eta hor txoixo muturra bazan. Ze txoixo mutur? Ze txoixo mutur. Lehen janin dugu bandonik tabi. Ez du sinisten. Benetan. Ez horretan izan. Bakarrik hongarrenean da. Baiez. Benetan, frutu leharra da eskatenen. Frutu. Leno, kanpo aguna izan da jandila hau eta... Eta txoixo muturra. Ez da, jandola. Txoixo batea. Ze txoixo? Ez tola egon jandola leno. Jandola. Txoixo pizia gartzezo? Janin dugula, egon. Serio? Bai. Baina, bihar gonbidauko zaitut. Ni izan naiz hemen, gutanetan, inuzentenatanetan ni? Tripakia jatea, frutu lehor batzu. Benetan txoixo gandezua? Bai. Nazka indara. Fla. Eta menik aldein, ja. Paso iten dut aldeaz, berdin zaio, hemen bakarrik geratzeagu, haien bakarrik jutea. Goitxoko ordubi pasoetxu edo ordubi aldean izitzen hori eta handik ordu erdi barru edo zera, dana leino guztiek endo zen, errezu. Eta bueno, oin ere mogidimeak egiok, eta urte ginduen arrabara. Bostak edo ez da itza orduan izitzen, ba ondoz. Bueno, bazoaz ze orduan? Erretia egin behar ez da? Arrenka, emiako, ez da. Jarki. Bila azkar denagatik, Isidro. Txandakoa, Zuen beharra bali badeo, guti, Hori. Gehitu atzera be, Isidro, hori da. Ni geldituko nintzake itxina barruan, eta gero egunez atera. Ibonek arrenkoko dugu. Ibonek atxa egon dabe, apazeko da. Hori esaten duen, lehenago esaten duena, kaballoa, saldie, agoberotu inde. Da agoberotu ezkerro saldi egiten dugu edozen goze. Da hori agoberotu da, Ez honen gozoa, Txiki hauan puska eta ez itxon. Txiki hauan puska, baina utzi indiakik. Akizu ez orduian, ordu bilar da gutxi. Venga, hartu, inkoska! Barrika energetika! Azarretu zaiak, Ne launa egon. Hau da pixkat terapia lantzeko, Otsi baldeka zuen. Beldurra emateit, hotzak eta nahiko gaizki pasatzen dut. Nire hotzatzea gustatzen.
nahiko ondo nago. Lengon frigorifiko baten sartu ninduen. Frigorifiko? Frigorifiko Nola baten. frigorifiko baten? Etxeko Frigorifiko frigorifikoa? baten. Txiki hortan? Ez, handitxoago baten. Eta ze mouzko esperientzia? Aklimatatzeko. Aklimatatzeko. Esperientzia, egitea zen hemen baino hotz desente gehiago pasanun, Bai. Gaur jakingo zu zer den hotza. Hartuko zaitut, eta sartuko zaitut kamara frigorifiko baten. Hor egingo dezuna izango da, sentitu zer den hotza, norberak hotzaren aurrean ze sensazioak dazkan, eta ze gerta leiken hipotermiaren kasu baten aurrian, ikuste Iboni froga hau kosta ingo zaiola. Zer da hau? Zure pulsazioak zeintzu diran, eta nola izan oxigenoa saturatzen. Bueno, 16 gradu 0 azpitik, eta handik ondo. Begira, azala, hasi zei dauneko, oliopurdia jartzen. Begira nola igo dian, taupadak. Bihotz taupadak, 73rekin sartu naiz, ia 80-arrera, 80-arrera igo da. Hankapuntak somatzitut, postuta. Fuera. Bai, bon, zemos. Ondo ikusi dut, pixkat euforikoa, eta askotan, hori da, gure gorputza dakan mekanismo bat pixkat defentsa bezala. Dardarka, mugimenduak egiten, eta hor egon da aurreneko fase hortan. Zeote da, hotza pasatzea benetan, ezin berutu ikena. Ni arra bat lehatzen zenetan, egitan nagoen zer joinez. Orain? Gauez? Lendi pixkatea bai. Ez da alda egun sentia iritsi arte itzarotea. Zuin ezin duelako, zuikin ezin duelako. Ja. Hemen loin ezin delako. Nola ez? Hemen ezetasuna ikeragarria olako, gau oso nahiten duelako, asko ikusten delako gaur, ilargi betia duelako. Nik lo pixkat egin behar dut. Nik uste dut gauez alperrikako lana dela bidea topatzen saiatzea. Gainera arriskutsu dago, simak eta zuloak. Suar da asuntoa, hau da erra, Bai, beste plan bat izango zen, ja berotu gongo ginean, da igual loiteko ere bero gehiokin baino, hemen duen humedade bat, porque es que daba humedade bat, vamos, 100% da. Nazka dago. Klar. Eta hemen aldein, jendia triste da, iratilo, eta nik nahet hemendik martxa in. Eta de hecho, martxa ingoet. Ja. Gari eta Albertok taldea ez banatzeko esan digute, baina Ibonek Arrabako bidea aurkitzen saiatu nahi du. Ez joateko esan diogu, baina ez dago bera konbentzitzerik. Hemendik alde egin nahi duela eta alde egin nahi duela dio. Hola, makille. Makille hartu za. Bai. Kontu zibili, zaindu, eta... Bai. Espero hemendik ordu bat inguru ikustea. Zuen planak ez dine inbiri handik ematen, Lasai ibili. Bueno. Espero hemendik ordu bat. Makilla beti aurretik. Gero arte. Aurpegi ikustea berriz, Aurpegi gobia nazkatu inau kemenara. Ea laster elkar ikusten dugun. Bai. Hotza hiertzen da ia, Denbora pasatzen den bitartean, hostik nahi, Zuzen musare, ondo? Gero, hotza handiago daukaterain. Martxa. No, gero arte bai. Alberto, fijatu zaite hor goien. Zehozea, edan moitzen? Bai, bakarren batek aldein hortik. Zenbaki hori Ibonena da? Hoxe. Beste gitzi hau esan, ez moitzeko, Gau guztie, oitxu esaten pasau dio da, ara zein daun hain. Eta zein dugu hain? Baneogian bildurre, holako batzuk gertako zala. Una barren esan zua, zehai, gotzoni, beharra balima dio deitu ingo dira, eta guain ezinbestekoa ikusten diate. Arek lagunduko gaitu? Venga, guazen hemendik gan. A ber, biru kontu. Ostra, nazkatu inau, nazkatu inau. Nire bai. Eta eskanako ja luze gutek eta. Ni ontsa eskatu gantzia. Segurutik jun berdeu, hemen ja ordua desente pasaitugu, eta berdeu eta jun berdeu segurutikan, kontuz, zulo asko daude. Hau etxio gazuntua txoak egitako, zulo zaude. Eta ez da problema. Pausuei. Segurutik, seguru. Gauen, mendin, korrikak eta presak eta eoz jorkeiak, Zatu gehiago. Ingo jago.
Ni konbentzituta nago aiatuko gala. Eta intentatu ingo deu, eta esate izut. Segurutik jun, eta aldan azkarren izateken. Ilargitean antziok. Eta ilargiteetek handik. Hau mende bala. Ekile hor zeok. Ekitea mende bala, iparrak hankatu behar genuen baita. Ibon buru gogorutxa da. Aldein edula eta aldein edula eta aldein edula. Da paso iten du taldeaz, berdin zaio, hemen bakarri geratzeagu, haien bakarri jutea. Pixkat inkonsiente xamarra iruditzen zait, baina nagusiak araia. Bakoitzak egiten du nahi dekena, nik iratikin etorri naiz, eta esan nion behai 100% egon banitzala hemen, atope ibili behar gineela. Nidekat, oinetako puntak ez ditut sentitzen, purdiko min ikaragarria, eta orduak pasain behar dira oraindik hemen, da ez dakit nola pasako ditugun orduak. Andoni, kartela. A ver, hemen jartzaldu. A ver. Oidek. Kargaleku, arraba. Bea, guazen. Bada izorbian. Laura eta bost. Akua faldu gabe. Kauen dio. Nahi. Mendikan, Hartu estrigorra. Bai. Utzakat, Kristora. Bira, gure bila etortzara dugu, porque ya ezin dugu gehiago. Hostia, hemen markik etzio gehiago. Gotzon, hemen Alberto txanda. Gotzon, hemen Alberto txanda. Buen esnatu berkoa. A ber, aurrera, Gotzonentzat, Alberto. Baitu. Bai, Gotzon. Alberto nao, deikaneok, zoritxarrez pentsatzen genduna gertatzen nahi dek. Taldea nolabait sakabanatzen nahi dela. Ibon hasidek mugitzen. Eta, pentsatu diau behar berrezko izango dela bere bila ateatzea. Bai, nik uste dut lehen Gorka eta Andoni abisupean etxe doaz, eta uste dut ordu erdi baten edo horregoteko moduan egon goela. Ederki Gotzon, kontaktu neongo baitzuk. Lehen baitzeko modu dezuen, da bilatzen ditugon. Mila esker, ne aldetik, txanda eta moztu. Oso ondo, azter baten hor gauz, entxarte. Irati, adar txiki batzuk ekarri dizkiat. Bai, besteak baino lorrago. Lortzen duen sua berri zitea. Bai. Fosfolok aldozkezu hor. Egia esan, biratuko motxila, baina ez dakit den pospoloak. Bueno... Destrozkatik pospoloak. Biratu ezakegu, beste galerian geratu diren. Azkena, Ibon saiatu da zua egiten da. Nik seguru nahu, beak eraman ditu dala. Seguro, baina... Bai, zera. Hemendiko emar dira pospolak, fijo. Presakin ibili die aldeiteko eta bakizu. Ostia, txo, baina... Hemen gerauta... Pastarro honetan egon da. Beste presa zekaten ezin zutela pixkat banatu motxiletan zekatena eta alde indute hola... Bai, ala izan da. Eske, jode. Andonik eta biok aurrera jarraitzen dugu, arrastoari segika, baina hau zaila jartzen ari da. Ez dakigu oso ongi non gabiltzan. Hostia, hemen markik etzio gehiago, ondo alguazti hemendikan. Etzio bez. Kaguela. Ondala 1 metro arte markak erritu. Bai. Arnoaldeo esangoano. Lasai. Dana ala, hor kriston zulua ikusi jat. Bai. Argi Andoni, Nun zapaltzean, argi. Bai. Egitan, Asko ez tekatuko Ibon. Lehize, unbelzikin beltz hortatik atatzi, osasuna eman diten. Hau ez zio, diru... Ailatzez pageare, bira. Atzea. Buelta ataz, bai. Hankamarka bat ezkau eta listo. Aitor, damutzen zara, etorri izana. Gustora gau, esate batako. Behin hemen egon da hobeto gustora egotea, Bai, hombre, hori seguru. Bueno, ezin dut sinistu ere egin. Ja, fantasitza eguna. Gutxi, hau nahikoaz bazan, ez eta zuna hotza. Ibon, y se lleva las cerillas. Ibon, nola da posible ez dut sinistu. Benetan, emateu surrealista egoera honek. Orain bai, ematen du aurkitu dugula bidea. Hemendik jarraituz gero,
laster Arrabara iristea espero dut. Badut gogoa barrua epeltzeko. Hemen, izoztuta eta nekatuta baikaude. Bira, dakaten manta termikoa. Da espertok esate dute manta termikoa jarri, eta pixka eta kurruka eta kalor humano, kalor de pecho ajeno esaten dana. Bai. Hala. Bueno, Gotzoni konpainia. Gotzon. Iratin bila behatu beharko diabla. Ibon ez tekagiri, alde indigandik, dakizuen dozela. Karrekin zeuden, eta bueno, leheno. Bera, gauza bat, fijatu zaitezte, mendakau mapa. Leheno Albertorekin egon biratzen, eta uste dugu, hemen badaudelako gazulo batzuk, eta seinalen arabera, iruditzen zaigu, beraiek hemen daudela. Olako kogazulo bat, ontan ez dakigu oso. Ibon dator bere lagunekin, Anerekin, eta iratik gehatu dan kogazulon Aitorrekin, bere lagunekin. Eta mendikan area juteko zenba demora berde gutxi gara, esan bat uste duzue? Mendik gaude tokitik? Bai. Ordu Ikusten lezu? Ahai, hostia, no? Aiatu gaitu, no aiatu? Hartzatean borda. No aiatu gaitu? Hartzatean borda. Neka baina borda, Zeratuko gara sartzen ni. Hostia, ate txikilla, kanditzen gai hortikan? Ia ondiago. Neka dio. Ia, hemen bai argi, ja nekatu gara bai azkenako, Hankak eta ia palizan bizkaz. Oako borda sekulea, behin ezerrazean, Zorte ederra gurea borda autopatuta. Barruan pixka bat geratu, eta orain aurrera segituko dugu. Arrabak ez du urruti behar. Aitor, ez nazaude? Bai. Nik ere zirulorik egin, tio. Utsa, akat kristona. Nik ere. Hau ez dakit ditxiko ziren, hauna eskauta ja, hemen zain egoteaz, eta belaunetako mina. Hemen, akurrukauta egoteaz, bai. Hemen, gure guztian postura berean. Zaki duze hor dudan, eta ez ezer, Dauko urlo, Momentu iritsi dala dei hori egiteko. Eta moitzeko momentu ez da. Eta mugitu pixka, porque esta incertidumbre me está matando. A ver, deituko dugu Albertori eta a ber, se kontatze egun, a ber, bakin zerbait hauei buruz. Nire belaunak, txabal. Honekin, Oh cielos. Otza. Alberto Gabon, hemen Ibon da Andoni txanda, horreltzaudete txanda. Bai, Ibon, hemen gaudek. Bai, esatenean, zergatik utzi dira bai iratian, komentatu dio atzo iduntzaldea alkarrekin eoteko. Bai, atera gaituke giluan ikarri umelazo. Zolako eta ezintzalako egon, eta Andoni eta Bilok indarre sentitu gaitu gateatzeko. Eta gaubiro nazolako, eta, gauzez pile hona hartuta, eta iratik elazai gehatuko zola, eta horregatik, txanda. Bai, baina hori erabaki okerra dituk, hori ezen duten egin behar. Hala beharkoi. Hor, txabola baten inguru marin zaudete eztek, txanda? Bai, txabola baten etorri gaituk, 2 ordu eta geixo atea gehala, hartzarion txabola bat, urpiskaetan dit jau. Eta jakargalek kuti barra irutzeko guk lase behar deula. Bale, guk hemen ikusten dionez, irutzen zikuk, 45 minutu neola hemen izango zeatela, txanda. Bale, erarkiziok... Posten hau, ikinitzein, naiz da erabaki zuzenik hartu. Txanda eta moztu. Guazen zabe. Bueno, esan inda zeo. Bai, inda zeo, goine... Ezin burun joko zeo, ez? Mazo batekin. Mezit, aigo. Bai, menezit, gustu da, ba. Bai, baina, bera dionez irati eta ondo gehiago hemen dituk eta hori gero ikusiko dira. Aber, irati, entzuten badiazu, zen muza aurkitzen zea? Bira, gaude, nahiko nazkauta. Gauden oso ondore ezakigu, kobazulotik atera gara kobertura bila. Hotzak akabatzen, Ibonek mospoloak eraman ditu, ez dugu lortu zua iterik. Mospolok eraman ditula? Gure bi etortzen nahi dugu, porque ya esin dugu. Bai, jaso dizut, zeitu izango dugu zuen bila.
Oso ondo, Alberto, eta izu, bakigu zerbait? Ibon eta ondo niri buruz. Bai, oantxe. Amendia, bertan dira, ez bero hartu eta moizenia berri da zuen bila. Bian, lehin da, hori otzonekin, bale, zuen zen geratuko gara. Bai, hori da. Gure zen gelditu da. Txanda eta mozu. Bueno, pospolik gabe gehatu hila. Bai, eta utzi diek suiteko ere aukerari gara. Beto, Aito. Listo. Behar bezarka motel. Ondo, ondo. Egon. Hostia. Azkenean goia paliza, baina paliza y media. Hostia. Ez usteko bakarrik irati. Torre, honean. Kauen, dio. Tomaten dira, baina emango nik Ez dakit zegin zurekin. Balekin nungo deni. Balekin zer zan. Bai, baina irati diantzeok. Taldia da. Hori baino okerrago badek. Bale. Elkarrekin egotia beti. Kaskin dako nik Etxasoen gurekin zaude. Dondi oztakiana. Zer? Polo epe utzidek irati. Zuki egiteko aukera bizkarren dakartzek. Abai? Notxindan. Ide aldein beharrak ikustek zeiten dira. Oio korrek. Zehoze behotu eta janda junbarra gerek. Kontu zen menei, Mazen barroa. Bai, irati, azkenen hauek aiau dira, Bai, tio, arduragabea iruditzen zait, haien partetik. Bai, buruz oro. Han etxio zukuzuzen. Han etxio zukuzuzen. Ez dela ere ez. Danazio, kriston nubeda ez. Bueno, baina hori gau ez da eozin gauza gertatzen zatue hor, eta arazo bat euki berren, dauzkeu bi. Gauan egin behar duguna, gauzak hartu berri, gozaldu eta beraien bila jun. Beraien bila jun. Irati. Argia daukeu pixkat. Bai, nire buruan. Eta haize zakarra daukeu bai, ikustu dituzu arbolak nola ditzen dien? Ti, argia! Hotza haundilla. Guatxo. Euskatankak lokartuta. Ipurdia. Ai, amo. Ze ona. Argia! Binga bagoa zela, arraba. Ontxe bidea ikusten da eta topauko dugu, seguro. Hotza! Zapalduta daun lekutik pasauko geha. Baitera bagoaz, porque zapalduta dau. Dena den, itoak eta bilatu. Bolia. Abiatu inbertia, baina ja. Kargalekutik joan barrakotan, bakurrera bajatu eta handik atxuloko begiti sartu. Rega, martxa. Nola ote daude Irati eta Aitor? Gau luzearen ondoren, hotzak akabatzen biak, seguru. Kotxe hartu, eta Gari, Alberto eta 3 zuhiltzailerekin bagoaz beraien bila pagomakurret. Noni? Siskon da ziok. Bai? Izin barroek. Ni jongo nahako. Ze, kuadrilla, hemen diko bazula guaztik, ezta? Hori da. Zemateko bideak hau gutxi gure. Nik uste dut 45 minutu edo. Bueno, guazen bizi. Bai. Hortik ezta? Venga, segi zuek aurretik. Pues naiz Iratin da Aitorren bila joan, txekitutan egon, gau oso ibili gea hotzetan, elurretan, arrabara bidian, eta gaueko hotzak indaia oso gaizkin egon da pentsatu deskantzu bat hartzea. Ai, Aitor. Irati, bi aukera. Bai. Ni esango nuke eskumatik edara. Oso ziurere nago, baina. Segi eskumara. Eta nor hori hor da. Bai. Eta atzen daukuna urruti xamarra da. Nik uste dut eskumatik izan da. Segi eskumara. Bai, venga. Venga, ba. A ver, Irati hemen Alberto, txanda. Alberto, hemen Irati. Jode, Irati. Argiarekin, egunsentiarekin eta erabaki dugu... Bidea bilatzea, zera azkauta egon dilako basuroan, txanda. Vale, a ver, gu pagomakurretik gora goaz zuen bila. Zutia zu, txanda. Hori da gure asmoa, Alberto. Topoiten ez baldin badu pagaldu garenaren seinale, txanda. Vale, oso ondo Irati. Ez eta horrelako ikertatuko. Bueno, esateko da baita, zemuz aurkitzen. Txanda. Batez ere, nazkauta, Aitor? Bintzat, oinez, hobeto, buruz hobeto. Handimoz ondo zehoge, Bai. A ver, Ibone badijo gurekin,
Bai, esaiozu pospoloak ere berarekin ekartzeko abertzua iten dugun, txanda. Seguro, zuk zu egiteko pospolo beharri daukezula, ez dakit bero xamar ikusten zaitut Ibonekin. A ber, Alberto, errepikatu junin da. Eta kobertura. Bueno, gero kontako dizugu, txanda eta moztu. Gozen. Badatoz gure bila. Behingoz, basotik atera eta epelean sartuko gara. Badut Alberto eta Gari ikusteko gogoa. Eta baita Ibon ere, herrieta txiki bat botatzeko. Gaur ikasi dugu mendia ez dela jolasa. Hemen kontu zibili beharra dago. Mira, Aitor. Nonbaitea jau geha. Behintzat. Iritsi gara, atxulerren begia hortxe. Oida ez. 100 metro eta daukeu? Bueno, 100 metro ez da ezer. Honena Inoiz ez naizela pasau hortio. Sekula? Lipaen gauzu. Segurazki aurrekoan, atzo ekarri gintuztenean, behia eta pauta horti pasako ginen. Bai? Seguro. Bai. Igual bai, zatio marka hori guztik, ez da? Bueno, topau dugu bideak. Aitor. Hala. Ondo. Alberto, me cago en zot. Biladek, Kabroia. Zeta pospoloa, zuk eraman dituzuta. Zen esartu ditu motxila. Nik ez? Zuk hartu dituzu azkena. Ze, arakiri, zuk egin arakiri. Ze zune egiteko, nahi zune egiteko bizkarren no. Aponiarra. Nahi zune egiteko. Bigo mona. Nazpe. Iratin tripak ikatea. Zeo zehan duzu, Bai, gugosari harrein dugu. Eta ekarriz duzu zer ekarri guretzako. Ibon, tio, pospoloak eraman, gozaririk ez ekarri, baina zer da? Tripak ikatea gombiatu zitut. Zuk aldatzen gauzu jungo naiz. Ardo fiskatekin. Eskerrak, bai, gotzon, gorkatan duen nirea, bai? Segatik, basoan usteatik alduta. Ez gehiatu gehituelako eta patxara eman diguelako eta Bizkaiko zuhiltzaileak, Gari, irire bai. Zuri. Bale, Alberto? Postan ez egusteaz, Jabetu, osorik. ze gertatu dan gaur, hori iztalain behar banatu, zorionez, hemen medio asko zeuden, baina oizko kontu guzti horrela izaten. Kontuatzen zea, bueno, hau ez dela gure medioa eta gure habitata eta hemen kaleume batzuk gehala. Bai, gu etorri hemen illa propio hor zeita, baina ez geha gauza izan hortako. Bueno, martxen goldeo. Bai, a ber, guk ere gozari hori daztatzen. Garaia, dauta. Guazen. Zehazpi. Oso. Puta, azkenen emik. Zuan, piztuko jau. Me cago en zot zingón, tio. Pospolo gabe. Ta gure gogoa, Ikasi dut, seguridade aldetik oso garbi eduki behar dituzula gauzak mendin. Eta zegin eta jendekin egon. Eta mendik aurrea, etorriko gaimendia, baina beste mentalidadatekin bai. Gaua iristen denean, honena dela, geldi egotea pixka eta ez dala ezer ikusten mendian eta kontu zibili behar dela. Segurazki, gu ibili gehan bezala, ezin dela ibili. Gu ibili baldin bagea da, bagenek ikilako, bai, Arraban, Gari, Alberto, zuhiltzaileak eta bar, zeudela. Baina horrela ezin dela ibili, ez da gutxi joe.